Egun on guztiz hori eta eskerrik asko gure deialdizera etortiarren. Aurtengo gabonak ez dira urterokoak bezalakoak izango. Gainan daukagun pandemiak dakizuen moduen ez deusku aukerarik emoten urteroko eskaintza zabala egiteko edo urtero egiten dugun moduen behintzet. Hala ere, Bermeoko udaletik usten genduen, posible zela segurtasun eta osasun neurriak zorrotz beteko ebasan ekintza seguruak egitea eta egia esan, gogor lan egin eta gero, uste dut oso programazio interesgarria aurkeztuko jatzuela. Gure helburua da, bermiotarrei Gabonetako programazio polit eta seguru bat eskaintzea. Gabonetako espiritua galdu ez egiteko. Baina aldi berean erantzukizunarekin jardun behar dugu, hilabete honeetan guztietan, egindako bide luzea ezertan geratu ez daiten. Seguru nago, bermiotarrek beti bezala oso ondo erantzungo dozuela, eta ekintza honeetan eta honekaz disfrutatu egingo dozuela. Hori bai, herritarrei mesedez eskatzen deutziet, antolatzaileen argibideak errespetatutie. Dana behar bezala joan daiten. Zaindu gaitezen orain arte egin dugun moduen, eta disfrutatu daigun egun berezi honeetaz. Izan ere, hemen izango doguz, Olentzero eta Mari Domingi, erregiek, antzerkiak, ekintza asko Bermiotik atera gabe Gabonekin disfrutatzeko. Besterik gabe, Susanari emango diote hitza, ekintza honeetaz banan-banan informazioa zabaltzeko. Bueno, orduan, ekitaldi azalduko dotaz, eta lehenengokoa izango da aurten, abenduaren 24an, Olentzero eta Mari Domingiri harrera. Ekitaldi hau bestera baten antolatuko da, Olentzeroaren laguntzaileakaz eta udalagaz. Olentzero eta Mari Domingiri Gabon bezperan harrera ingo diogu, aurten Bermeoko hartza frontoian. Hori izango da, arratsaldeko 4:00 8:00. Eta txandak antolatuko dira ekitaldi hau ondo juteko. Orduan, ekitaldi horretara joteko beharrezko da gonbidapenak hartzie. Eta gonbidapenak hartu ahal izango dira gaurtik gaur arratsaldetik aurrera. Arratsaldeko 5:00 kulturetxean hasiko diez gonbidapen banaketak. Talde batek, adibidez, heldu batek hartuko dau tiket bat, eta tike horregaz ahal izango da juen persona heldu bat eta askozkota 4 ume. Honela, 5 personako taldiek edo 4 edo egingo dira. Eta bakoitzari emongo datzo ordu zehatz bat, eta ordu horretan joan ahal izango da. Orduan zein da helburue? Sikiera imiek Olentzero eta Mari Domingi ikustie. Eta egingo da biena da, sartugun frontoien, tokaten datzoien orduen, ikusi apurtzu bete egongo diraan, eta gero urten egin beharko dira frontoitik urrengo taldiek sartzeko. Nahiko era ordenatuan izango da. Eta, leku guztietan gomendatzen da antolatzaileen oharrak jarraitzie. Eta, ekitaldi honetan eta beste ekitaldi batzuetan gauza bat hartu behar dugu kontuan. Eta da, batez umentzako ekitaldizek dizenien, nahi duguna bermatu da ahalik eta ume gehien jutie. Horregaitzik beti nagusi bakar bategaz nahi dugu ume gehiago jutie. Da, mesedez kontuan izan, aurten ez dala izango posible bestera baten eitzie, segurtasunez. Horregaitzik, askotan hori eskatu ingo dugu, imiek disfrutatzeko itzi leku gehienak imintzako. Gero, urrengo ekitaldize, kasunetan umentzako izango da, urtero egiten dugun Pirritx, Porrotx eta
Mari Mototz paiasuen jaialdize. Hau betiko moduan antolatuko dugu, kasu honetan abenduaren 29 zen Martitzenan, eta aurten be saio bi izango dira, baina aforo mugatua danez, 150 bajatuten da, eta lekuekaz apurtxu bet iztu ibiliko gara, baina egin egingo dugu. Kasu honetan, udalak antolatzen dau baie, ekitaldi hau beste bat zuzeneko arten zirkuitoaren barruan sartzen da. Aurten zirkuitu hori sortu da eta geube ekitaldi batzukaz parte hartuko dugu. Orduan, aurten Pirritz Porrotx eta Mari Mototz paiasuen amaren intxaurrak ikuskizun berria ikusiko dugu, abenduaren 29 zen, betiko moduen arratsaldeko 4 eta 6:30. Ekitaldi honetarako sarrerak erosi behar dira, kulturetxean, eta sarreran salmenta hasiko da abenduaren 15 goizeko 9:00. Presizuek izaten dira betikoak. Umentzako sarrerak 5 eurokoa dira eta nagusien sarrerak 10 eurokoak. Eta kasu honetan, heldu bakoitzak 4 sarrera gehienez al izango dago erosi, eta hemen bebai bat izango da nagusizena eta beste 3 edo gitxiago imienak. Eta bebai, kontuan izan da bebai aforue aurten oso murriztua dagoela eta bebai gomendatzen dugu imiek izatea oso txikizek. 2-3 urtetik gorako umentzako politze da, bai askotan ume txikiago betorten dira, bai egize da oso saio luzi izaten da, 70 minutukoa gitxi gora bera, orduan mesedez kontuan izan gauza guztizek, hori parte hartzen dabienak benetan ondo pasatzeko eta danak gozatzeko. Gero, abenduaren 30an, eguaztenian beste ekitaldi bat ukingo dugu eta izango da gospel kontzertua. Aurten, gospel kontzertu bai antolatuko dugu beste bat zuzeneko arten zirkuiton barruan. Eta izango da, abenduaren 30an, arratsaldeko 7:00 Santa Maria Elizan. Aurten talde bat etorriko da Donostitik, gospel ziklo antolatzen dauena, goiko gela izenagaz. Kasu honetan, Santa Maria Elizan egiten dugun moduen, ez da sarrerarik izango, baina bai beharrezko izango da gonbidapenak hartzea, eta gonbidapenak banatuko dugu abenduaren 21 aurrera. Eta hemen bebai 4 personantzako sarrerak al izango diez hartun. Orduan, urrengo ekitaldi bat bereziz izango da aurten, errege magoen inguruen egongo dira ekitaldi bi, eta lehenengoko izango da postaria etorriko dala, udala sokara, gutunak hartzen. Orduan hori izango da urtarrilaren 3 domekan arratsaldez, 5:00 8:00, eta budek eta beste bolondrez batzuen laguntzagaz, egingo da, gauza berezi bat edo, eta hori, izango da postarize egongo dala azokan erregen karta jasotzen, eta imiek egin behar da biena da adierazi postariari non bizi dizen, zertarako erregiek ondo helduteko euren etxetara. Orduan plano bat egongo da, eta ondo adierazi biharko jako, ni bizin nahi hemen edoan, eta postaria enkargatuko da hori errekadu ondo pasaten erregei. Orduan, behintzat domekatik ibiliko gara ekitaldia hoitzen. Naiz eta seguruna busoiek begongo diez beste leku batzutan, badazpadan beste egun batzutan be gutunak jasotzeko. Eta gero ja urtarrilaren 5 aurten egingo dan ekitaldize izango da bebai apurtxu bet diferentie, nahiko diferentie, bebai izango da harreratxu bet edo antzerkitxu bet hartza frontoian. Kasu honetan 3 saio antolatuko dira, laburrak izango diez, 20 minutukoak gitxi gora bera, eta izango diez arratsaldeko 4 lehenoko saioa, 5:30 bigarrena, eta 7:00 hirugarrena. Era honetan, saiatuko gara, ize 900 personara heltzie. Honetarako izango da beharrezkoak gonbidapenak hartzie gizarte eta kulturetxien.
abenduaren 30-etik aurrera. Kasu honetan bebai, bardin-bardin jarraituko dugu lehengo araue. Heldu batek izango dau hartun entrada bat berantzako eta beste 3 umentzako. Orduan launako taldeak egongo dira, eta dana kasu honetan 3 saio dakuz, laburrak dizelakon, eta pentsaten dut jente gehiago izango dau juen errege magoak ikusten. Eurek ingo da biena da agurtu eta umei azalpen batzuk emon, eta, bueno, bai kasu honetan eta bai olentzeron kasuen logikoki ez dire egongo hurbil, ez errege magoen kasuen, ez olentzeron kasuen. Beti asautik ikusi izango da bie. Eta honek izango diez, aurtengo gabonetako ekitaldi berezizek prestatuten dizenak. Nik gauzetxu bet, Susanak lehen, hasieran olentzeroren gonbidapenak gaur hasten dirala esan dau, bizar hasten dira. Barkatu. Abenduak 10-ean, bizar hasten da, hemen bizar arratsaldien. Goizien egon gara... Abenduaren 10-ean. Egon gara horretaz lanien, eta ja... Eta beste barik, eskerrak emon etortiarren, eta Bermioko Reizeri eskatu, gauzen egoeran apurtzu bet, gehizen bat umientzako ekintzak diez, orduen alizanik, alik eta umeri gehizen sartu daitzen, gonbidapenak hartzerakuen, kontutan hartu daigun. Berak esan dauen moduen, gonbidapenak hartzen dugu zenien nagusi bet, 3 ume edo 4 umegaz, edo, umerik alik eta gehizen sartu daitzen. Orduen hori kontutan hartzen badugu, umiek disfrutatzeko era gehiago ukiko dabe. Eta eskerrik asko.